Bueno, oraingo honetan, edukak ematen digun bertze aukera bat ikusiko dugu. Dela, informazio esanguratsua, bai? Horretarako jarraipen informean sartuko gara, eta irakasle bezala, bost atal hauek ditugu aktibatuak, baina tutore bezala azkeneko hau. Orduan, tutore batek ikasle baten informazio esanguratsua idatzi badigu, hemendik sartuko gara eta ikusiko dugu, bai? Hemen ikasle baten informazio esanguratsu badut, idatzia abuztuak 21ean, txosten bat, eta ikus dezakegu sartzen bagara, nire ikasle baten, egilea ni naiz, ikasle batena zela Elixabetena da, eta hartzaileak orientazioa eta ikaslearen tutorea izango da, aukerak ikusteko. Ikaslearen egoera, banaketa prozesu korapilatsua batean dago, eta oharra bere jarrera kontrolatu gelan triste pozik dagoen. Ikaslearen tutoreak, bai? Ikusteko edo hartzailea izanen da. Orduan, hau nola egiten da, nola sartzen aldugu informazio esanguratsu bat? Tutoretzara sartzen gara, eta hemen informazio esanguratsua bigarren atalean klikatuz gero, txosten berria ematen badiogu, ikasle bat aukeratzen dugu, eta leiotxo baterako zaigu. Hartzaileak bai edo bai orientazioa eta ikaslearen tutore izanen dira, bai? Eta gero aukeran dago zuzendaritza taldeari pasatu informazioa, edo ikaslearen irakasle guztiei, bai? Hau aukeran da. Orduan, informazioa, eman behar dugun informazioa behin betikoa baldin bada, zuzenean jartzen dugu eta kurso osorako izango da. Kadukatzen bada edo informazio esanguratsu hau noizbait bukatzen bada, jartzen dugu ze datan bukatzen den. Hemen, zein den informazio esanguratsua, adibidez, nizarrakit, pastillak edo pilulak hartu behar ditu, epilepsiaren ondorioz. Ondorioak, bera kontrolatu, eta oharra, eta hemen aukera dugu aktibo edo ez. Aktibo ematen badugu, hemen jarri ditugun hartzaileak ikusteko aukera izango dugu. Ez baldin badute aktibo jartzen, bakarrik tutoreak gordeko du, bai? Baina guri interesatzen zaigu bertzek ikusteko, orduan ematen dugu aktibo, gorde, eta orduan orain hemen dugu gure txostenak hemen daude, baina bertze irakasleek informazio esanguratsuan hemen ikusteko aukera izango lukete. Eta ez dut ikusten. Zerbait gaizki egin dut. Momentu bat, sartuko naiz, informazio esanguratsua, hemen Miren Karmele. Badakit, karo, jarri dugu ekainak 30 eta data pasatua da. Jarriko dugu ekainak, iraiak 14an kadukatu egiten dela, edo ez dela kadukatzen. Hemen, informazioa behin betikoa dela. Gordetzen dugu eta orain bai, hemen agertuko zaigu. Bai? Eta ikusteko leiotxoaretik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.